Ilusioa. Nik uste Euskal Herritar guztiok sentitzen duguna, ez? Ilusio eder bat dela, beti egon garelako honen esperoan eta ilusio hori mantentzeko oso polita da denentzat. Elkartasuna. Euskal selekzioaren kamiseta janztean poza sentitzen dut, familia, lagun, bikotekidaren poza eta hori bat da. Ametsa. Nire hitzapen ederrena da, txikitan telebistatik partidak ikusten dituenean eta harro egoteko moduko gauza bat da, ez da, niretzat Euskal selekzioaren kamiseta hau jartzea oso pozgarria da eta oso pozik nago hemen egoteaz. Itxaropena. Zema pertsonak nahiko bien hau kamiseti erabili, zema pertsonak sentitzen da guk sentitzen guna hemen gauz borrokan gauz ez da, beste gauza batzuk lortzeko eta azkenin sentitzen dena da arrotasun oso handize eta postasun oso handize. Herri bat. Kriston ohorea niretzako, ez? Azkenean, zuk pentsa niretzako eredu ziren jokalari on guzti horiek, selekzioakin parte hartu duten guzti horiek, beraiek bezala ibiltzea, kamiseta hau defendatzen, niretzako oso pozgarria eta arrotasun handiko gauza bat, ez? Batzen gaituelako. Batzen gaituelako. Batzen gaituelako. Batzen gaituelako. Batzen gaituelako.